Zea Maiz taldeak 20 urte bete berri ditu musika errepidean. Urte hauetan guztietan, energiaz beteriko ehunka kontzertu eta estudioko 9 lan kaleratu dituzte. Azkena, disko DVD berezi bat. Bilbon egin dugu hitzordua Aiora Renteriarekin, eta taldearen iraganaz, orainaz eta geroaz aritu gara luze eta zabal. Bildu gara eta aitzakia Zea Maizek 20 urte egin dituela eta 20 urte bete dituen honetan disko bat atera duzue. Az gaitezen pixkate bukara honetatik 20 urte, Zea Maiz, bada zerbait ez? 20 urte, nahiko eta gozada bat ez azkenean zara konturatu da egiten eta pasatzen diran esaten zu 20 urte ze askar, baina hostia, pio gauza bizi izan dugu, ez? Urteak azkenean egunak ere luzea dire eta igertzen da, ez? Izan da oso emozionantea konturatu barik, naiz eta pio gauza egin, 20 urte alde garela, ez? Esperientzia itzela. Gauza asko daude Zea Maizen bidean aipatu daitezkenak, pixkanak joango gara aipatzen, baina lehenengo gauza, taldea sortu zenuten 4 kideak, 20 urte berandugo, oraindik taldean zaudetela, ez? Hori igual ez dezak esan talde askok. Ez, baina normala da, oso zaila da 4 pertsona ezberdin, proiektu berdin batean 20 urte egotea, 20 eta 2 urte ere, bai, ez? Gauza zaila da. Baina, guk lortu dugu, saiatu gara horretan ere lan egin dugu, naturaltasunez bai, eta baina azkenean egin duguna da erritmoa 4 artean mantendu. Ze erritmo nahi dugun eraman, 4 pertsonetara horretara erritmo hori hartu, ez, bakotzarena azkenean. Ze norbaitek gehiegi tiratzen badu eta besteak atzetik ez badatoz, azkenean soka apurtu egiten da, ez. Orduan, beti gaude tiratzen, baina ekilibrio baten, ez, familiak alde batera, taldea, eta holan 20 urtez lortu dugu ekilibrio hori, eta 21. ja hasita, uste dut beste batzuk jarrituko dugutela. Baina hori, lan egin behar da, noski, normala nik ulertzen dute, eta normalena da, zuk nahi duzu erritmo bat jarraitu talde batekin, eta ikusten duzu aurrera doala, eta zergaitik gelditu bazara beste erritmo baten, ez? Super ulergarria eta naturala hori da. Joan gaitezen talderen hastapenetara 1988 urte inguru horretara. Uste, jende gehienak ezagutu zuela Zea Maiz, Gazte Irratiaren txapelketari esker, itsasoa kantuarekin izan zuen, boom txiki hori, eta ja talde hasi berria zineten, urtebete inguru 2 urteko jotzen, eta derrepente irratian entzuten da, eta
taldearen izena ezagunitea eta batez ere kantua, ez? Ba, izan zen justo, 97an ekainan edo, ja batu ginen eta Rubenek baukan 4 pistadun bat, horretan grabau gendun maketa bat. Eta, ez dakit esan, iraia partean edo, bidali gendun, eta hori, taldeak zituenia 6 hilabete eta irabazi gendun Euskadi Gazteko maketariak. Eta garai horretan zen, sekulako promoa, ez? Orain bai ere funtzionatzen du horretan, baina beste era bat da, garai horretan Euskadi Gazteko maketariak eta hori izan la leche. Eta orduan ja, hori irabazi gendun azaroan, abendurako ja, kontratu bat sinatzeko aukera, ez? Hori gaur egun ez da gertatzen. Lehen bai, eta izan zen dana superaskar, 6 hilabetekin horrelako zerbait, eta izan zen magikoa, eta itsasoa entzutea gelditu gabe irratian, eta guretzako pasada bat. Eta horrek arindu zuen dena, ez? Azkenean, hori, 98an irailerako, taldeak eukan urte bete eskaz, eta diskoa kaleratu genuen, ez? Gorputz pentsamendu utz, gorputz pentsamendu. Zamaiz taldea, esan daiteke beti izan dola publiko fidel bat, lehenengo diskoetatik hasita, iristen da era diskoa, non estanda egiten duen dena, eta zatozte Morfinatik, zala disko nahiko iluna, eta hor bai dagoela alde, nabaria ez, Morfinatik, disko nahiko iluna, igual stoner giro gehiago zaudela, gitarrak oso gogorrak eta pisutsuak, eta iristen da era, non hor dago negua joan da kantu ezaguna, eta hor bai markatzen hasten dela gaur egundo norabidea, ez? Nik esango nuke, gure aldaketaren puntu garrantzitsu bat Morfina dela, ez? Nik Morfina, gure diskoak aurretik bai ikusten dituela ilunago, sortuz diskotik nire ustez, askoz ere behintzat nik, letrak egiterako momentuan ere, naiz eta gauza itxusi edo txarrei buruz hitz egiten nuen ere bai, beste era baten egiten nuen, eta hori aldaketa sortu zen etorri zen, baina Morfina adibidez, ondarrotik ondarroara bestia egin genuenean, hori izan zen guretzako nire ustez puntu bat aldaketa bat ekarri zuena, eta ondarroatik hortik dator era diskoa, ez? Eta, karo, era etorri zen, negua joan data bestiakin, zelio. Guretzako zen, beste maite dugun beste edozein abesti bezala, guretzako zen diskazo bat eta zan la leche, baina ez bakarrik guretzako, jende askorentzako ere bihurtu zen, ez? Eta diskotik diskora beti gero eta jende gehiago geneukan, baina justo hori, eran izan zen, sekulakoa, ez? Baina ezagunak egitea, hori, 3 urteko ume batek ezagutzen du negua joan data eta 80 urteko agure batek ere bai, ez? Eta hori lortu genuen, hori izan zen, 2010an, hori, negua joan data abestia, baina nik oso kuriosa iruditzen jata, adibidez abesti hori bakarrik doa gaur egun ere bai. Osea, mundu mailan entzun egiten da, edozeinek entzuten duenean benetan emozioa sentitzen du, eta beste abesti batzuekin ez da gertatzen, ez? Zergaitik, jakingo bagenu, hori olako abestiak egingo gendu zen, 97tik hasita, ez? Baina, no.
esan daiteke ze amaizarentzako dagoela puntu inflexio bat justo hor era diskoan, de repente, ja hemen Euskarrian ezagunak zineten, zuren publikoa bazenuten rock koordenada horietan, baina aipatu duzuna ez, zabaltzen da banikoa, eta gustatzen zaio, azten entzuten jende oso gaztea, eta ere zabaltzen duzu goraka ere, ez? De repente, izten da puntuan, non zera maiz, bilakatzen da handiagoa, ja handia zenean guretzako, ez? Bueno, beti ani jarraitu izan dugunak, Zuentzako horrek ekarri zuen olaiteko presio bat aurrera begira, ostia, hemen ja jende guztia zailago zer egingo dugun ondoren, hemendik aurrera zer? Bardin egin dugu beti. Bai, izan zala, nire ustez ja, kontzertuei begira eta bai kalean joateko nik igertzen dut, ez, jende piloak ezagutzen nau, eta hori horretan bai aldaketa egon dela, baina gure lokalean ez. Guk azkenean gura duguna da, ez daukagu formularik, orduan ze presio izango dugu gugan, ez badakigu benetan nola sortu den hori. Hori sortu da, guk gustora egonda egin dugun lan batekin. Orduan jarraituko dugu berdina egiten, eta egiten duguna gure artean emozionatu egiten bagara, aurrera joango da, bestela ez, ezin gara ibili, ezinezkoa da, nik behintzat ez dakit zelan egin geinke beste era baten, ez? Gu beti egin duguna da, lokalean sartu, eta hasi gauzak egiten, eta funtzionatzen duenean, eta gure artean olako irribarre bat ateratzen denean, hori abestia aurrerantza doa. Ez baga gustora, fuera. Eta ez da pentsatuta, jendeak zer esango du? Jo que se. Ze oso zaila da, niretzako, gure lehenengoko diskoko edozein ere izan alzan larrekete bomba, ez? Eta izan. Orduan, ez daukat kontrol hori abestietan. Ongi, bueltatu egitezen hasierako 20 urteko ospakizun horretara. Zergatik disko bat atera duzue 20 urte ospatzeko, disko bikoitza. Alde batetik CD bat dago, musika CD bat non erremixak bildituzue, zuen musika ibilbideko hainbat kantuen erremixak eskatu dituzue zuen lagun eta beste musika produktore eta musikariei. Eta bestetik DVD bat dago, non zuzeneko emanaldi bat, eta hainbat bitxikeri biltzen dira, eta orkestarekin egindako kantuak ere joan gaitezen lehenengo zatira, erremixak. Nondik sortzen da ideia hori zuen kantuei, beste moldera bat emateko, eta nola sortzen da ze jenderekin lan egiteko ideia? Nola ez dakit oso ondo. Hau izan zen, 2017an atara badugu, nire ustez hasi ginen honekin 2016 hasieran horrelako zerbait, igual lehenago, sin más, liatu egiten naiz. Eta pentsa gondun polita izango zala, erremixak izatea. Nahi gendun zerbait berezia egin, ez genekian oso argi zelan egin, eta horrela erabaki gendun, erremixak egiten baditugu, eta urte horretan, 2017an, urtero ataratzen badugu erremix bat ez dakiz zer, polita izango litzateke, ez? Ez dakiz zer, biri ginen, gure ondoko ezagun, lagun eta horrelako lista bat egiten, ez? Eta bidali genioen ideia jendeari eta baietzak jaso genituen, eta gero, hasi ziren abestiak aukeratzen, hasiera baten hitz gendun bakoitzak aukeratzea zein nahi zuen, baina, beti pentsatuta nahi gendula beti lehenengoko diskotik, beti disko bakoitzetik abesti bat egotea nahi gendula, ez? Eta, lehenengoko bi diskoak grabatuta daude analogiko, baina zinta analogikoan eta zinta gordeta ditugu, eta,
neskakin estudioan egon ginen berarekin, ataratzen eta lortu gendun, adibidez, itsasoa ateratzea. Beste abesti guztiak ez genituen lortu. Nahi genituen danak atera, por sakaso, segun jendeak zein erabakitzen zuen, eta lortu gendun itsasoan pistak ataratzea, eta beste guztia ez gendun lortu, hor gelitu zen. Eta bigarren diskotik, bai, atara gendun elektrizitatea, eta besteren bat lortu zen ataratzea, uste dut, ez, osea, zagun, atera hau, eta gero zintak egin zuen, osea, zeda, klaro, beste urte eta hain gaztatuta, eta ez da gizar zein maz. Orduan, abesti horiek bagenituen, pista guztiak, eta bueno, jendea hasi zen esaten zer nahi zuen, Grisekoek deitu eskuen eta baietza emon, eta jo, nahi dugu egin negua joan data, bueno, lehenengoak izan ziren, negua joan data eurentzako ez, eta horrela ibili ginen. Eta bakoitzak aukeratu zuen gutxi gora bera nahi zuen abesti bat. Batzuetan imposiblea izan zen, ze Josuk adibidez aukeratu zuen gaurkoan ere lehengoko diskoa Josu Belako, baina ezin izan gendun atera. Eta orduan azkenean Ondarretik Ondarroara berak hartu zuen, ez? Orduan jendea joan zen aukeratzen eta ondo kointziditu zuten abestiek, eta sin más, eta hasi ginen jasotzen eta zinen flipatuta gelditzen, ze sekulako lana egin dute. Guretzako da pasada bat, gure abestiak guk ikusten ditugula era baten, orain ikusten ditugu beste dimentsio baten, ez? Ekin, Gorka eta Sorkun, kasba. Kontzertu bat dago, Kafe Antzokian Bilbon, zuentzako ere leku oso mitiko bat, alde batetik pila bat aldiz jo dezutelako, eta gero ikusle bezala askotan egontzaretela kontzertu ikusten, zuen repertorio jo zenuten, lagunak ere egon ziren, bertsioak egon ziren, kontzertu biziat ikusten da ze giro dagoen bertan, ez? Baina egin duen kontzertu berezi bat egin eta grabatu, eta dana zan pentsatuta, agian 2017an zerbait egiteko. Ez genukan oso argi ere ez, baina nahi egin duen zerbait berezia egin. Eta ohituta gaude, igual egiten duzula kontzertu bat, lagunak deitzen dituzu eta eurek egiten dute zure abesti baten kantatu. Nahi genion buelta bat emon horreri. Eta bereziago egitea, etortzen ziren pertsonen abestiak guk jotzea. Francis eta Raúl etorri ziren eta Abrázame jo gendun eurekin, eta Sanpe Gonzan eta Pieleten Ida Jaingoa jo gendun, eta bertsio batzuk egin genituen jendea izan zalako etorri, Sorkun egon zan gurekin, Sorkun eta Gorka egon ziren kas baten bertsio bat egiten. Guretzako garrantzitsuak izan diren pertsona eta taldeak gonbidatu genituen, eta alden errespetu handiarekin saiatu ginen euren abestiak egiten eurekin, ez? Eta nire ustez oso polita izan zen, oso emozionantea kontzertu osoa, eta jendea super gustora egon zen, eta nire ustez DVD-an ere igerri egiten da, egon zen ambiente txulo hori eta rollo hori, ez? Belar artean bakardar. Eta Kafe Antzokiko eszenariotik DVD jarraitzen du Campos Elíseosko eszenatokian, Bilbon ere, antzoki bat eta zuek eta banda bat atzean, ez? Beste formatu bat, beste bizi berri bat kantuei eta beste emaitza zoragarri bat. Justo hori egin zen, grabatu zen Campos Elíseosen egin genuen kontzertua eurekin, baina hori grabatu zen Euskadiko Orkestra Sinfonikoan sedean. Hori izan zen euren sedean. Eta grabatu genuen Euskadiko Orkestra Sinfonikoakin,
Eta izan zen esperientzia bat brutala, ez? Aurretik egin genuen kontzertu bat eurekin hori Teatro Campos Elíseos horretan, eta gero etorri zen grabaketarena. Esperientzia brutal bat. Eukitea zenbat ziren, 90 musiko gu hor egotea, niretzako izan zen esperientzia itzela, ez? Orkesta batek emoten duen volumena, indarra eta dena brutala da, eta Fernando Velázquezek egindako konponketak eta gozada bat dira. Ibili ginen pizkatxo bat beldurrez, esaten duzu, nik ikusi ditudan gauza asko orkestakin, rock talde bat eta orkestakin ez como eta igual gurea dalako eta nahi ondo fijatu, baina niretzako izan da pasada bat. Oso polita daude abestiak eta izan zen, esperientzia oso polita. Ez oso zaila da deskribatzea, zer sentitzen den, ez taldearekin, volumenakin eta supergustera, baina horretan orkesta batekin nola zelako rangoak dituzten volumena hartzeko, jisteko eta supernaturala dena, oso esperientzia interesgarria. Zeruak eskaintzen didan amildegira, bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate lukauzira, energiak lukauzira narama, nire gure energia banaiz, lurrean idatzerek dituko naiz. Banoa. Urteak atzera, sortu zela nolabiteko hemen mugimendu bat, Emarrok mugimenduan, zu ere hor saioaren bueltan, saioak Abañas eta bere lantaldetxoaren bueltan, dokumental bat egin zuten, zu ateratzen zinen hitz egiten eta hori, eta agian dokumental horretik abiatuta hemen Euskal Herrian mahai gainean jarri den gai bat da, emakumeak rock estenan o emakumeak musika estenan, ez? Zu betidanik eroan duzu Zera Maizeko ahots estenario gainean, letrak egiteko ardura ere zurea da taldean nagusiki. Nola ikusten duzu gai hori? Azken urte hauetan egon da nolaiteko aldaketaren bat, edo ikusten duzu gai abeintza mahai gainean dagoela? Aldaketak, beti aldaketa txikiak, baina badaude aldaketak, ez da gauza estatiko bat. Eta gai honek daukana da gorabehera handiak ere, bai, ez? Ematen du pausu oso handiak ematen ditugula aurrerantza, baina gero ematen du atzerantza beste pare bat egiten ditugula. Emarrokek lortu zuena, niretzako gozada bat zana da, web orrialde horretan, jendeak, emakumeak aukera izatea euren izena ipintzeko, taldeak sortzeko, ikusteko badagoela jende bat zerbait egin duen, ez zarela zu lehenengoa izan behar zerbait egiten, badagoela jende pilo bat lan hori egiten, ez? Orduan erraztu zuen nire ustez mugimendu bat. Gero ere, gaztetxetan gaur egun eta bai jai giroan ere, kotarroa mugitzen dutenak ia gehien bat leku askotan emakumezkoa dira gaur egun. Eta espazio fisikoa ere kontrolatzen jaietan eta hori aldaketa badator, gitxinaka. Baina badator, ez dakit askotan ere esperantza galdu egiten da jasotzen diren gauzekin, baina nire ustez badoa, behintzat musika munduan, gero nibelak daude, urte askotan egon da Zera Maiz taldea bezala ez, emakume bat kantatzen eta gero atzean gizonezkoak, hori kasualidadea izan zen, ni magisteritza musikalera sartu nintzen talde bat nahi nuelako egin, ez nuen nik nire burua bakarrik ikusten kantatzen, eta hiru tipo ezagutu nituen, hiru neska izango balira, bardin,
baina esan horrela suertatu, ez? Gaur egun, pilo bat emakume daude, bai bateria jotzen, gitarra, bajuan eta sekulako taldea daude aurrera ateratzen. Berdinduta dago? Ipolforro, baina, bueno, gai oso potentea da, eta bai ataratzen dela, eta gero eta gehiago, baina, ez dakit, oso komplikaua da, eta hori, lanean jarraitu behar dugu, ez dago besterik. Baina trauma, nik, benetan, igual askotan ikusten dut oso positiboki hitz egiten dudala, baina eske, ja deprimitzeaz pelotetaren arte, edo barioetara arte nahu, eta ja amaitu da, ez? Osea, gauza dauzen moduan daude, baina aurrera jarraitu behar dugu, eta nahiago dut gauza positiboekin gelditu, gauza negatiboekin baino, ez? Aurrera jarraitu, ezin delagako gelditu, ezin gara ibili denbora guztian, hori, de mala hostia, ez? Nire ustez sartu behar dugu gauza guztiak, putada guztiak, pizkatxu bat, umore gehiagorekin, eta ikusi, lanean gabiltzala, gelditu gabe, baina izan bidela pizkatxu bat, olako guda positibo bat. Ze bestela sartzen gara bukle oso beltz baten, y no me apetece nada de nada. Eta ja, azkeneko galderetan sartzen, hemen gaude Zazpikatu gaztetxean bildu gara gaur, babesa eman digute egun euritsu honetan, gure atzean, nola ez, kukutzako marrazkia, gaztetxeak, kukutza, zuentzako beste puntu interesgarri bat, o beste puntu importante bat, zama izen bizi musikalean, ez? Gaztetxeen gabe aipatu duzu oso zaila izango zela hemen Euskal Herriko taldeak aurreitea, eta zuentzako gertu-gertutik bizi izan dezue kukutza, kantua hor dago eta esperientzia ere, ez? Guretzako guk argi daukagu, gu garena gaur egun gaztetxe barik imposiblea izango zen. Pentsau, talde bat ezaguna, justo irabazi gendun Euskadi Gazteako maketa lehiaketa, baina hori desinflatu egin zen ere bai, eta orduan joan behar ginen, lekuz leku jotzera. Zelan egiten da hori ez badago gaztetxerik? Zenbat taberna daude, zenbat areto daude, txiki-txikiak, jende ezagunentzako kontzertu bat egiteko aukera. Ez dago, eta hori gaztetxeek eman dute. Eta hori, hori holan da, eta ez dago besterik. Ez da garrantzitsuak izan direla, izan dira guretzako vitalak izan dira, ez? Kukutza bezalako leku bat, Errekalden dago, Pitita eta Asier errekaletarra dira, ugara de adopzion, azken baten Ruben eta biok, eta leku izugarria izan zen. Bilbori eman zion nivela oso handia izan zen. Azkenean, udaletxeak egiten zituen gauza batzuk eta kukutza egiten zituen beste batzuk udaletxeko rolloen nivelera zegoen, baina konparaketa gabe gastuekin. Hori asumitzea oso zaila da, eta azkunak argi dauka ez zuela asumituko, eta horretan ibili ziren bota arte, ez? Horrela funtzionatzen dute gauza guztiek, azkenean kontrolatzen ez dutena ez dute aguantatzen, baina argi dago guretzako, bai musikarientzako eta bai kulturarentzako dela zerbait eta gazteentzako. Eukitea espazio bat eurek gestionatu behar dutena, inor eukin barik atzean ze hostia egin behar duten esaten, horrek ere ematen dizu esperientzia bat gazte moduan, leku askotan izan ez dutenak, ez? Habitu adibidez, guretzako bonberenea ere supergarrantzitsua izan zen, ez? Guk ez genekien nora jo, azken baten, pilo bat urte taldeakin 10 urte morfinakin izan zen, 10 urte taldearekin ez dakizu oso ondo zelan egin aurrera, bai, autogestionatu dena, baina zelan egiten duzu, eta horrek eman ziguten sekulako aukera, eta izan dira guretzako ere, erreferente bat, beti, eta horregaitik, aldugun guztietan, norbaitek zerbait galdetzen badu, hor dago bonberenea ere bai, egiten dute lan izugarri bat, ez? Aktiboan dagoen gaztetxe bat, aurrerantza doana, beti zerbait berrierekin datorrena,
hori zein lekutan dago, ez? Hori da, Euskal Herriak daukan berezitasun bat, eta ezin dugu utzi galtzen, osea, ezin da. Ongi, 20 urte beteak jazea maiz, 21. abian da. Zer espero daiteke hemendik aurrera, zer daukazu buruan, zer aurreratu daiteke o... Bueno, printzipioz betiko jarraituko dugu jotzen, honek oindaro hau, urtarrila, nik uste martxora arte, martxoa apirire arte egongo garela lokalean tanteatzen hasi gara bertsioak egiten, probatuko dugu abestiren bat, ber norantza joko dugun pizkatxu bat ikusten, eta berriro be kontzertuak egiten, estatu mailan ere izango ditugu batzuk, eta gero udako kontzertuak, aurrera pizkatxu bat, aurten ez dugu eseraterako, ez dut estaterako dugu, izuki dugu arro, gero urrengoan 20 urteko atara gendun, eta sekulako desgaztea da horretan ibiltzea, baina 2019an, suposatzen dut, gauza barriekin etorriko garela, baina aurretik hori arro diskoak ere oso denbora gitxi dauka, 20 urtekoak gitxiago, orduan horrek defendatuko ditugu esenatokietan, ez? Gu gozatuko dugu arrorekin, gozatzen ari gara erremisak entzuten ere, eta kantuen bizi berri horiek entzuten, eta segiko dugu kontzertutara joaten eta gozatzen, hor ikusten zaituztela gustora, estenatoki gainean zuen eremu natural horretan, eta eskerrik asko Aiora, eta beste 20 urte badira hobe, eta... Saiatuko gara, eta bidean egongo gara, ikusko gara, eskerrik asko zuei be bai.